margostu nahi dutena da, zelan, zelan aurkitu dugun kokoa, ze ez da gugana etorri, ez dugu elkarrizketa bat euki beragaz, baina iruditu jaku hainbat lekutan ikusi dugula oahu Irlan. Niko esango neuke, beti izan da, iluntze aldera, argi oso gitxi egon danean, zeru oso izartxuetan, oso izartxuak egon direnean agertu da. Lehenengo aldia, ikusi genuen lehenengo aldia izan zen, Akaoko Pou-Pou, jaialdia antolatzen den espazioan, hor dauzela olako horma irudi erraldoi batzuk eta horre egon ginen Iskander eta biok, ai, olagarroa, ai, ez dakizen, argazkiak ataten, eta nik uste dut momentu baten, koloreen artetik ikusi neuela olako gauza baltz bat, baina eski olakoa zan txikia begi handi batekin, da oso azkar, inzegoen holan, mugimendu arraro bat, eta joan egin zen. Eta begiratu behar dugu argazkiak, zenik esango neuke argazkietako batean, batez bezu, Iskander ormairudi baten aurrean holan nipili ziren baten, ez dakizela nipili zen, horra agertu zala. Bishop museora joan ginen, Hawaiiarren historia eta kontatzen duen museora, eta horre erakusten zen zelan antzina Hawaiiarrek jakiten zeuren, itxasotik zelan bidaiatu izarrak erabiliz eta zeruari begira. Eta egon zen olako planetarium moduko bat, batean izarretako bat, hasi zen holan mugitzen. Holan, kiribilak egiten moduan. Eta momentu batean egin egon holan, esan egon, bani izango naz, egan eragan planetariuman erdi etzunduta, zeru guztia ilunetan, Hawaiiarren txalupa eta beste, eta batean desagertu egin zen. Eta nik uste dut hori izan zela, agertu zen bigarren aldia. Eta gero egin genunean Kaibit kanala zeharkatu zeuenean Iskanderrek igerian, horre ia 19 orduz egon ginen itxasoan, da hasieran gauez hasi zen eta bukaera ere gauez heldu zen. Orduan, tartean eguna izan zalez eta eguzkia egon zanez, ezebez, baina nik esango neuke bukaeran Iskander Molokaira heldu zanean, ze oahutik urten eta Molokaira heldu zan igerian, 45 kilometro eginda gero Iskander oso nekatuta zegoen, danok oso pozik, ospatzen, eta momentu horretan, Molokain bardina gertatu zen Iskanderren inguruan, Iskander ilunetan zegoen hemen kokotean argi gorri bat zeukala bakarri guretzako referentzia bezala, ilunetan Iskanderren inguruan ikusi zen argitxo bat, turkesa moduan urdin argi bat, ez dela oso ohikoa itxasuan kolore horretako argiak egotea. Eta Iskanderren inguruan ibili zen, eta pentsatzen dugu, igual Iskanderreri ongietorria egiten egon zala, eta gero desagertu egin zen. Eta ona izaiatuko nazena da, pokokoa margosten, urronekin eta ganera oahu lortutako urmargo barriekin, ia zelako hortetzen den, lortu. Kokoa margostuko dugu, ze irutan aurkitu dugu, ez baten, irutan. Orduan, oin margostuko dugu, ia zelako aurtetzen den. Oahuko esperientzia desberdinak margazten ibili naiz. Ez hemen Iskander, Kaibi kanala igerian zeharkatzen, ugu hor txalupan, Oahun aurkitutako arrainak, Iskander zuri-zuri erronkarako prestatzen, eta hemen egingo dute kokoa. Nik ikusi dutenan arabera, nik ikusi nuen borobila zala. Orduan, borobil bat marraztuko dut. Gero, zeukan olako antenatxu bat, eta gero inguruan beste argitxo batzuk. Begi handi bat zeukala, ikusi nuen, eta bera beltza zan. Orduan, iluna. Ez dakit, igual urdin iluna, igual beltza barik urdin iluna, Eta hau da Oahun lortutako margo berezi horietako bat, ia ze kolore geratzen da, ze nik ez dakit oso ondo zein geldituko da. Eta hemen probatuko dugu lehengoz, pintzel berezi honekin, behitu, justo, halako kolorea zeukan. Iluna. Eta gau agertzen den ez da erreza, aurkitzeko erreza, ze kamuflatuta gelditzen da, gauaren iluntasunean. Baina, gitxi gora bera badakiguna zelakoa dan, eta adi ibili garelako aurkitu dugu, ze badakigu kokoak aurkitzeko adi ibili behar garela, ze bestela gure musturren aurrean agertzen dira eta ez dugu ikusten.
baina beti izan da toki oso irudimentsuetan. Hormak, kolorez beteta egon diren lekuan, hawaiarren marrazki eta oihaletako marrazkiak zeuden museoan, Kaibi kanalaren erdian Iskanderren marrazkiak egiten ari nintzela, beti izan da kolore oso irudimentsuetan. Ilunduko dugu pizkatxo bat, egingo dugu. Iaren erdialdea, hau ere bai. Ia morearekin ahaztuta ze kolore ateratzen den, ze polita! Dagoen izan dugu moduan, ilunduko dugu inguru guztia. Ze gau ez izan denez. Hemen ateratzen da Hawaiiko gaua. Eta gauaren erdian kokoa. Eta Bizo museoan pertsonaia berri bat ezagutu genuen, ez genuena ezagutzen. Eta pertsonaia berri hori, mira, hemen gaudenez, marraztuko dut. Museoan ikusi genuen hawaiarrentzako oso garrantzitsua den pertsonai badala. Eta da, Hina. Hina jainkosa, ilargiaren jainkosa. Guretzako ilargine izango litzatekena, gitxe gora bera? Eurentzako da Hina. Eta jainkosa honek bideratzen du ilargiaren zikloen kontua, eta itsasoaren mareak, eta korronteak ere bai, igual, ez Iskander? Igual... Bai, obviamente, korronteak. Horregaitik, itsasoaren mugimendua ere ilargiaren araberakoa da. Eta gau argitu, eta guri lotarakoan lagundu, ametsekin ere harremana izan dezake, ze gauetko ametsak gaueko ilunetan gertatzen dira, eta Hina jainkosa ibiliko da hortartean. Eta hemen dago. Ilargiaren Hina jainkosa apurka urtengo da, Eta holan, bitxi gora bera. Urmargoak erabilita, sartuko dugu urdin apurtxu bat, begira egin alduguna da. Ura zuzenean botata ia zelan gelitzen den. Ura gehi area. Oinitzi beharko genuz lehortzen Iskander ze bestela.